Egunotan hizpide izan dugun energiaren mundutik berri on bat atorkigu gaurkoan, gaurtik urriaren 31 arte Lapurdiko, Nafarroa Bereko eta Zuberoako gasolindegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontuan. Apirilaz geroztik 18 zentimoko laguntza emango du Frantziako gobernuak gasolio eta ezantza litroko, baina orain deskontua handitu eta 2 hilabetez 30 zentimokoa izango da laguntza. Apirilaz geroztik martxan zen neurri hori parkatu era berean krisi energetikoari aurre egiteko laguntzekin jarraituz, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak iragarri du gasaren beza 21%tik 5%ra jaitsiko dela urritik aurrera, eta beraz horrek eragin zuzena izango du Hego Euskal Herrian ere. Bestalde, Arantxa Tapia, Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumen sailburuak energia kontingentzia planaren bigarren bertsioaren inguruko xehetasunak eman ditu gaur. Bigarren bertsio horrek eragile publiko eta pribatuen ekarpenak jasotzen ditu eta bihar bertan igorriko zaio Espainiako trantsizio ekologikorako ministerioari. Arratsaldeon guztioi, lehen zirriborroa abuztuaren 12an aurkeztu zuen eta inplikatutako alderdiek aztertu eta beharrezko ekarpenak aztertu ondoren, Tapiak ostegun honetan eman ditu bertsio berriaren inguruko xehetasunak. Bestak beste adierazi du dokumentua malgua izaten jarraitzen duela eta administrazioaren, enpresen eta herritarren zutabei eusten diela. Badagoagu horrelako marko orokor bat, non administrazioa, enpresak eta hiritarrak dauzkagun. Gaude erabat lerrokatuta Europarekin eta estatuak esaten duenarekin, eta baita ere ikusi dugu atentzio berezia jarri behar degula kolektibo desberdin batzutan. Eta esate genuen, udaletxe txikiago batzuetan, enpresa txiki eta hartainetan batez ere oso txikiak diren horietan, aipatzen genuen bezala, edozein motatakoak izan daitezela, eta gero kolektibo horiek xahurgarriak direnak eta laguntza berezia behar dutenak. Bestaldetik, lerroburuekin jarraiki ikasturte berriari ekin diote sindikatuek ere, eta gaurkoan LAB sindikatuak prentsaurrekoa egin du ikasturte honetako erronken berri emateko. Agerraldian Endika Perez, ekintza sozialeko arduradunak eta Garbina Aranburu sindikatu abertzaleko idazkari nagusiak hartu dute hitza. Hor, ondoko erronka nagusiak aipatu ditu Aranburu kurtso berriari begira, langileen bizitza duina bermatzea, eredu sindikal berria eta hauteskunde sindikalak. Horrez gain, zerga erreforma hizpide izan du idazkari nagusiak, erreforma babestuko ez dutela argitzarekin batera patronalaren eta gobernuen jarrera salatuz. Sindikatu honek esaten duena da, aberastasunaren bidezko banaketari ekin behar zaiola, soldatak hobetzeko neurriekin zerga politika berrituz, eta guk ez dugu ikusten eztabaida marko hori jartzeko borondaterik dagoenik, norabide hori jartzeko borondaterik dagoenik. Bilbon Euskaltzaindiaren egoitzan, AEKak datorren kurtso akademikorako matrikulazio kanpainan aurkezpena egin du goiz honetan ere, pandemia baino aurretiko matrikulazio zenbakietara heltzea aurre ikusten dute. Aurten izan ere, pasaden ikasturteko igoera 5%koa izan zen. Alizia Iribarren, AEKako koordinatzaile nagusia. Euskaltegi guztietan, baina euskaltegi gehiagotan, Euskal Herri osoan martxan dago matrikulazio kanpaina. Eta aurre ikusten duguna da, pandemia aurretiko urteetan gora zijoan matrikulazioak, kopuruak gora zijoa zen, eta pandemian normala den bezala pixka bat jaitsiera izan zuen kontuak, pixka bat geldirik gelditu zen, Eta, pasaden ikasturtean berreskuratu genuen pixka bat, 5%ko igoera izan genuen, eta espero dugu, behintzat giroa horrela esaten digu ere, igoera egongo dela ikasturte honetan. Kulturarlora helduta ordea, Durangoko 57. azokan parte hartu nahi dutenek zabali dute dagoeneko izena emateko epea. Irailaren 30 bitarte azokaren webgunean egitarauko proposamenak aurkezteko berriz, urriaren 15 bitarte izango dute aukera. Aurtengo Durangoko azoka abenduaren 7tik 11 egingo da, eta aipatu legez erakusmaiak alokatu eta egitaraurako proposamenak aurkezteko zabalik da dagoeneko epea. Antolatzaileek jakinarazi dutenez, beste urte batez online da martxan izango da aurten ere parte hartzaileei salmentarako aukera gehiago eskainiz eta bertaratu ezin diren kultursalei erosketa ahalbidetuz. Horiek horrela, aurten erakusmaia alokatzen duten eragile guztiek modu presentzialean eta digitalean hartuko dute parte Durangoko azokan.
Aldiz Pantarrei konpainiak gaur arratsaldean aurkeztuko du bere lan berria Nauraren sekretua du izena eta Murua basoan izango da. Unai Garzia interpretatzaileak dioenez, ez da eserita ikusteko ikuskizun bat, ikusleak ere obraren parte hartzaileak badira. Aurten ere, berrikuntza bat, beste evoluzio bat aurkeztekotan gaude, ez? Esperientzia oso bat eskaini nahi diogu ikusleari, ez? Ez da bakarrik antzerkia izango, baizik eta, disiplina ezberdinak, badago dantza, badago musika zuzenean, badago lan arte eskultura ibilbide bat, eta gainera, parkean barrena publikoa mugitu egingo da, ez? Toki ezberdinetan gertatuko dira eszena ezberdinak. Kiroletan berriz Hondarribia, Zierbena, Orio, Getaria, Kaiku, Urdaibai eta Ondarroa sailkatu dira Kontxako banderaren lehiarako. Atzo jokatu zuten gizonezkoek eta emakumezkoen txanda gaur izango da, arratsaldeko 6etan. 19 traineruk hartuko dute parte eta aldez aurretik lehia estua aurre ikusten da. Gizonezkoen kasuan estropada bukatu eta berehala egin zen lehen igandeko txanda zozketa. Aurrenekoan joango dira Hondarribia, Orio, Getaria eta Kaiku, bigarrenean aldiz beste lau traineru hauek Zierbena, Urdaibai, Ondarroa eta sailkatua zegoen Donostiarra. Atzo gizonezkoen lehiaren ostean emakumezkoen txanda izango da gaur. 19 koloredun ariko dira Jogetasu Kontxako badian eta inguru marian erlojupean. Lehen 7 sailkatuak bandera preziatua irabazteko lehiatuko dira hurrengo 2 igandetan Donostiarrarekin batera. Gaurko egunari begira, naturaren baldintzei dagokienez, iragarpenen arabera, itsasoa bare-bare egongo da putzu leun baten gisan metro erdi eskaseko olatuekin. Hori bai, ipar ekialdeko haitza zakarra ibiliko da, batez beste ordu 15 kilometroko abiaduran. Eta lerroburuak horrela eguneko argazkeri helduko diogu jarraian. Krisi energetikoari aurre egiteko laguntzak izango ditugu bizpide gaurtik urren 31 arte izan eren, Ipar Euskal Herriko gasolindegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontua. Zehazki 2 hilabetez 30 zentimikoa izango da laguntza hori. Hego Euskal Herrian berriz urritik aurrera gasaren beza ehuneko 21tik 5 jaitsiko da. Udane Arbeok azalduko dugu. Krisi energetikoa gailentzen ari den honetan, berri on bat dakarkegu gaurkoan. 2 hilabetez Lapurdiko, Nafarroa Behereko eta Zuberoako gasolindegietan handiagoa izango da erregai litroaren deskontua. Orain arte 18 zentimoko laguntza emana zuen Frantziako gobernuak gasolio eta ezantza litroko, baina orain deskontua handitu eta gaurtik urriaren 31 bitartean 30 zentimokoa izango da laguntza. Ondoren baina obaria litroko 10 zentimora murriztuko da azaroaren 1etik abenduaren 31 arte. Krisi energetikoari aurre egiteko laguntzekin jarraituz, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak iragarri du gasaren beza 21tik 5% jaitsiko dela urritik aurrera, eta beraz horrek eragin zuzena izango du gurean, Hego Euskal Herrian ere. Sánchezen esanetan asmoa da neurria behintzat urtea bukatu arte izatea indarrean. Edo nola ere ohartarazi du 2023ko urtarrilaren 1etik aurrera luzatzea ere azterga izango dutela. Bestalde hildo berean energia krisiari aurre egin nahian Jaurlaritzak kontingentzia plana aurkeztu du, eragileen ekarpenak jaso ondoren. Badakuagu horrelako marko orokor bat, non administrazioa, enpresak eta hiritarrak dauzkagun. Berrikuntzen artean, energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala eta etorkizuneko energia trantsizioaren eta klima aldaketaren legea hartzen ditu bere gain epe ertaineko erreferentziazko araudi gisa. Gaude erabat lerrokatuta Europarekin eta estatuak esaten duenarekin. Gainera Euskal Administrazio Publiko osoari aplikatzeko jarraibide bat borondatez onartzeko konpromisoa jasotzen da. Eta baita ere ikusi dugu atentzio berezia jarri behar degula kolektibo desberdin batzutan. Eta esate genuen, udaletxe txikiago batzuetan, enpresa txiki eta hartainetan batez ere oso txikiak diren horietan, aipatzen genuen bezala, edozein motatakoak izan daitezela, eta gero kolektibo horiek xahurgarriak direnak eta laguntza berezia behar dutenak. Behin kontingentzia plana aurkeztuta bihar bertan igorreko zaio Espainiako trantsizio ekologikorako ministerioari. Eta Teresa Ribera ministroak bere aldetik Kongresuko taldeekin aztertuko du gaia. Espainiak erabakiko duen egitasmoa prestatzeko. Está preparado para trasladar hidrógeno
Krisi energetikoa baita klimatikoa ere paretzen ari direnen artean hegaztiak ditugu oiloak. Kasu lehorteek, bero oldeek eta janariaren prezioek gora egin izanak gogor kolpatu dituzte bizidun hauek. Horrek arrautza eta oilasko haragiaren prezioa are gehiago haztea ekarri du. Gainera hori hala, ekoizle eta nekazariak kinka larrian aurkitzen dira, ikusi ezagun jarraian sakonago. Inoiz baino uda beroagoa izan dugu. Lehorteak energia krisi betean prezio gorantz egin dute Ukrainako gerra eta hegaztiak ere guzti honen jakitun dira. Ekoizleak kinka larrian daude. Ordiziako azokan izan gara eta bertako saltzaiek aipatu digute azken hilabeteotan gariaren kostua 130 igo dela. Artoaren prezioak ere ikaragarri egin du gora. Horrek eragin zuzena du esaterako arrautza saltzaieengan, euren oiloak elikatu behar baitituzte. Lehen hori oso galesti zuten zan, baina hoen gehiago. Lehen hori igual 10 kilo, 50 euro, eta orten 100 euro eta gehiago. Zein da hemen arazoa? Bada arrautzak eta oilasko haragiak garestituz joan direla, baina ez produkzio kostuak bezain beste. Testu inguru honetan galtzen atera direnak mordoskaba dira dagoeneko. Arrautza gutxi kio deu, hondik. Gio hain da bolana bat, oiloan arrautzik dute. Ejemplo, hartu txori garrautzi hoin dute. Eta oain kio ezkeo saldu ezin etorreko litzake, orduan ez dugu handik kio, baina udazkani jasotzeko askotak gaude. Eta beraz salerosketa honen aurrean, Momentu hortan, galera egia. agintaria jakinaren gainean jartzen ari dira udazken eta negu gogorrak ditugula aurretik. Gauzak aldatu ezean prezioak are gehiago handituko dira. Oain saltzen dut 3 erdi, dozena. Launa gutxinez, udazkeni. Hori gutxi balitz udako bero oldeek gogor kolpatu dituzte hegaztiak, ala nola oiloak, ez daude gustura ez barruan ez kanpoan. Luzerako jo du lehorteak eta horrek ere eragina izan du hegaztien osasunean zein arrautzen produkzioan. Hoi baino arrautza gutxiago jarri baitituzte. Beraz honek norabide bakarrera eramaten gaitu, arrautzak eta oilasko haragia gutxiago eta garestiago izatera. Inflazio handiena da duela 23 urte euroa sortuz geroztik abuztuan urte arteko inflazio tasa 9,9 batera igo da eurogunean uztaileko 8,8 bederatzetik. Gainera analistek espero zuten baino 10 bat handiagoa izan da igoera hori. Supermerkatuetako apaletatik igaro eta gero eta garestiago dira zenbait produktu diru berarekin irten erosketak egitera eta gutxiago eros daiteke. Alegia esaterako joan den uztailean elikagaien urte arteko inflazio 12 izan zen Hego Euskal Herrian. Bada, herritarrek egoera onola bizi duten jakiteko kalera irten da Hamaika telebistako lantaldea ikusi. Eguneroko erosketetan, igertzen da erabat. Prezioak igo direla, baina izugarri, etengabe, ari da. Hemen dana du egorantz, soldatak izenezik, eta eskanien, dinozu, eskain zen bidu, ez? Osa, barriro gauz bueltatzen igual, etxekuen gana, edo ama, muma eta deko gusanak, igual euren gana zuten baskalduten edo apalduten edo danakue, eta eskanien hori, zure konpriek bakarrik, igual urtete otzulako oso karu. Eta hori, txarto, egoerie, oso txarra. Hola, norokorrin esan da, txarra, eta gero eta txarra izango gara. Bai, nabari dut, baina anbito guztietan, erosketan, dedetan, leku guztietan. Bai, igo da asko, gasolina ere bai igo du dena, eta hori oso txarto egirritzen zait, baina, bueno. Osa, dana presio guztiak gora egin dabe, batez bedenetan ikusten dugu fruta eta olako gauzak ikaragarri igo dira, osa, inoiz ez beste. Orduan, ez daukagu besterik, ez dauka itxura handirik bueltatuko denik, lehengora, osake, aldan moduan beste gauza batzuetatik kendu eta aldan bestean. Bai, nabaritzen da, baina niretzat ez da hain importantea bakarrik da nire bizitza ni bakarrik nago. Eta, ikusten ari naiz, baina ez da hainbeste niretzat. Nire kasuan, ni jubilatuta nagoenez, ezin du gauza larririk egin. Ze daukagun pentsioarekin jasan behar duzu, datozen gauzak alduzu moduan. Egia da, dena igotzen ari dela, jendea gero eta potere gutxiago doka egunerako laguntzarako,
Eta hori nahiko larria da, eta larriagoa izango da. Gaur sartuko dira indarrean Hego Euskal Herrian garraio publikoa merkatzea helburu duten hobariak. Espainiako gobernuak errege dekretu bat onartu du garraio publikoko tarifak apaltzeko neurriak sustatzeko eta horren arira ezarriko dira. Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu zen neurria joan den astean. Dokumentuaren arabera errege dekretuak ezarritako gutxieneko berapena izango dute Nafarroan 30%. Txartel arrunten eta aldi baterako txartelen gainean egingo da deskontua Iruñerreko Bilabesa autobus zerbitzuaren linea guztietan. Atzo, hobari horiei buruzko agerraldia egin zuen Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu Iñaki Arriolak. Oro har garraiobide gehienetan 50%ko hobaria izango dela nabarmendu zuen honek, eta energia iturriekin lotutako krisi betean arindu egingo duela horrek familia askok gaur egun duten zama ekonomikoa esan zuen entzun. Gure helburua beti izan da 50%ko hobaria orokorra izatea Euskadi osoan, eta Euskal herritarrek horretaz goza dezaten saiatzea, bizilekua edo garraiobidea edozein izan da ere, eta horretarako Eusko Jaurlaritzak 11,2 milioi euro arteko ahalegin handia egingo du. Deskontua jasotzeko Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dauden barik bat edo mugi kontakturik gabeko txartelak behar dira. Bizartik aurrera, txartel horiek dituztenek automatikoki has daitezke beherapenaz baliatzen, inolako izapide gehiagririk egin gabe. Gipuzkoako 12.000 autonomok tiket bai sistemarekin bat egingo dute. Gaurtik besteak beste osasun alorrekoak eta abokatuak hasiko dira. Azaroan bat egingo dute dendek eta ostatuek. Hala zerga iruzurrari aurre egitea da fakturazio sistema berriaren xedean. Horren bestez, gaurtik aurrera Gipuzkoan dentistarenera, masajistarenera edo mediku pribatu batengana doanak ordainagiri berezi bat jasoko du, QR kode bat izango du, eta hori eskaneatuta jakingo da faktura egin den unean, bertan ogasunera igorri dela, zerga informazio osoarekin. Laburturik hori da tiket bai, zerga iruzurrari aurre egiteko Gipuzkoako ogasunak indarran jarri duen sistema berria. Jokin Peronak Gipuzkoako ogasun eta finantza foru diputatua. En sentido estricto, lo que estamos intentando es pues dar un paso más en la digitalización de Guipúzcoa o de los 3 territorios. Estamos tratando de que con esta información en tiempo informa, pues seguramente seremos capaces de prestar un mejor servicio de mayor calidad acorde al siglo XXI, y que en ese sentido, pues como estamos viendo, en la medida que tengamos información, lo tengamos en tiempo y forma, pues también efectivamente, pues en su caso, pues se podrá reducir el fraude, o por lo menos, pues se mitigará en cierta medida. A partir de ahora se acabó, por ejemplo, ir a un dentista y no recibir una factura. Abuzpari agurresan eta joguan da 2022-23 ikasturte arlo politikoan martxan dira denak eta sindikatuen txanda da. Orain gaurkoan lab sindikatuak prentsaurrekoa egin du ikasturte honetako erronken berri emateko. Bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Lab sindikatuak agerraldia egin du ikasturte berriaren erronkak azaltzeko. Horretarako Garbiñe Aramuru sindikatuko idazkari nagusiak eta Endika Perez ekintza sozialeko arduradunak hitza hartu dute. Erronkak 3 izango dira bereziki: bizitza duina bermatzea, eredu sindikala berritzea eta hauteskunde sindikalak izango dira. Langileen baldintzei dagokienez, aurreikuspenak ez direla onak nabarmendu du Garbiñe Aramuruk, eta horregatik norabide aldaketa baten beharra azpimarratu du. Aldaketak eskatzen ditu, erabakiak eskatzen ditu, baina aldaketa horiek erradikalak izan behar dute. Norabide aldaketa bat da guk eskatzen duguna. Eta gure ustetan, eta hemen ere berresten gara, transizioko sozialista eta feminista bat da martxan jarri behar dena. Azken batean, banaketa irukitzaren aldeko apustu bat egin behar da. Egoera gainera okerrerantz doala ohartarazi du, eta horregatik borroka sindikalak eta sozialak ugarituko direla ikasturte honetan adierazi du Garbiñe Aramuruk. Zerga erreformaz ere egin da agerraldian eta lab sindikatuak zerga erreforma ez duela babestuko argi adierazi du. Sindikatu honek hori inoiz ez du onartuko. Sindikatu honek esaten duena da, aberastasunaren bidezko banaketari ekin behar zaiola, soldatak hobetzeko neurriekin
zerga politika berrituz, eta guk ez dugu ikusten eztabaida marko hori jartzeko borondaterik dagoenik, norabide hori jartzeko borondaterik dagoenik. Gaur hasi da Globo banaketa enpresaren kontrako epaiketa Iruñeko auzitegian. Enpresak gizarte segurantzari loturik argitzeko dituen kontuak zehaztea da auzibidearen helburua. Zehazki, epaiak erabakiko du Globoko langileak autonomo diren edo ez. Hau da, ebatzi beharko du banatzaile horiek soldatapeko langile behar luketen. Beraz, 80 langileri eragingo die epai honek. Hainbat epai, hainbat sententzia, hainbat inkluso lege bat, ez? Egon da, non esaten den, raiderrak, Globoko langileak izan behar direla, kontratua izan behar dutela eta kotizazioa zerbizate segurantza, baina oraindik ere Globo ez ditu kontratuak egiten, oraindik ere Globoko langileak autonomoak dira eta autonomo gisa lan egiteko behartuak daude 4 urte eta gero. Gaurko epaiketan ez dugu ustekaberik espero dugu sententzia izatea labek hasieratik defendatutako teoria direla langileak, kotizatu behar dutela gizarte segurantzan eta hitzarmen baten menpean arautuak izan behar direla beraien lan baldintzak. Globo enpresa 4 urte eta gero horrela jarraitzea eta ez instituzioak, ez gobernuak ez daudela ezer egiten ari, naiz eta lege bat egon, ez daude betearazteko neurriak ez dira hartzen, ez dira santzioak jartzen, eta hau impunitate osoa salatu nahi dugu gaur, eta jakinda ere gaurko egunean ez dela bukatuko egoera dramatikoa jarraitu beharko dugula epaitegitan eta jarraitu beharko dugula langileak antolatzen kalean eskubide guztiak lortu arte eta egoera prekario eta dramatikoa honekin bukatu arte. Gaizatuta berriz bada politika arloan berririk beste 13 euskal preso euskal herriatuko dituzte Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko espetxeetara. Espainiako espetxe erakundek jakinarazi dute 13 euskal preso euskal herriko kartzeletara mugituko dituztela datozen egunetan. Horiek guztiak esan bezala Euskal Autonomia Erkidegora. Miarritzeko arma biltegi batekin lotuta epaituko dituzte gaur bi lagun 2015ean atzeman zuten etaren armagabetze prozesu betean eta bake bideanen esanetan bakea eraikitzeko oztopo bat da epaiketan. Gaur hasiko da Enrique López Eslari Oiaren eta Natali Kaseriauden aurkako epaiketa Parisko auzitegian. Litekena da ebazpena ostiralean iristean eta 10 urtera arteko espetxe zigorra jaso dezakete etaren armagabetze prozesuan parte hartzeagatik. Prokuradoreak erakunde terrorista bateko kide izatea eta lehergaiak izatea leporatzen die 2015ean Miarritzen atzemandako armategi batekin lotuta. Ordea, independentziarako indarra lelopean egingo du manifestazioa sortuk datorren irailaren 11 arratsaldeko ordu bat erdietan sortuko zenbait kide elkartu ziren atzo Donostian horren berri emateko Gipuzkoako zenbait mugimendu eta dinamikatan parte hartzen zuten guztiek. Manifestazioa Donostiako Kontxako Banderako bigarren igandean izango da eta bulebarretik abiatuko da Amaili Juanikorena Donostiako idazkaritzako kideak eta Aritz Arzaiuz Gipuzkoako arlodun politikoak hartu zuten hitza. Itxaso mugitu honetan ez dago ezer idatzita eta bandera jokoan dago. Guri ere badaokigu idaztea, kolorez marraztea, ambizioz, ilusioz eta indarrez. Ez gara aldarrikatzeaz bakarrikari, guk idaztea nahi dugu, marraztea nahi dugu. Hori da gure borrokaren esentzia, epika. Herri hau, herritarrokin eraikitzea, egitea, herria egitea. Horregatik guztiagatik, irailaren 11an, estropaetako bigarren igandean, independentziarako indarra lelopean Donostiako bulebarretik, ordu bat erdian abiatuko den manifestaziora deitzen zaituztegu.
Gizarte arlora salto kurtso akademiko berriako matrikulazio kanpaina aurkeztu du gaur AEK-iaz kopurekora egin zuten berriro, pandemia eta gero, eta halaxe jarraitzen izatea nahi dute. Bai, hala da, 2022-2023 ikasturterako matrikulazio kanpaina martxan jarri du AEK-ak. Aitortu dutenez, pasaden ikasturtean matrikulazioek gora egin zuten pandemia ostean, baina espero dute aurten are eta gehiago izatea. Aurtengo matrikulazio kanpaina honetan euskarri grafikoetan jarri dute ikuspuntua eta horretan ere euskara hitza nabarmendu izan nahi dute, nola ez, ikasleak erakartzeko. Matrikulazio kanpainaren euskarri guztietan euskara hitza nabarmendu dugu eta guretzat esan bezala matrikulazio kopurua eta ikasle gehiago izateaz, matrikulazio kopurua igotzea eta ikasle gehiago izateaz gain, gure erronka nagusiena da euskara hitz hori eta euskara bera erdigunean jartzea, euskara herritarrengana helaraztea eta euskararekin denak euskaltegira etortzea eta gero kalean normaltasunez erabiltzea. Eta kultura arloan aipatu lerroburuetan ere gaurtik aurrera naturaren sekretua ikuskizuna ikusgai egongo da. Kantua, dantza, musika eta artea uztartzen dituen ikusgariak zenbait saio eskainiko ditu. Irailaren 11 artean iragartia lankideak azalduko dizkigu xehetasunak. Pantarrei konpainiak naturaren sekretua ikuskizuna asmatu du eta Zigoitian dagoen Muruako inguru naturala izan da aukeratu duen eszenatokia. Ikuskaria baso misteriotsu batean garatzen da eta guztira diziplina anitzeko 10 artista baino gehiagok parte hartzen dute. Pantarreik dioenez proposamen sentsoriala, berritzailea, osasungarria eta dibertigarria da. Lurrarekin eta geure buruarekin dugun harremana berriro aurkitzera eramango gaituena. Naturaren sekretuak eukizuen harreragatik joan den urteko irailean publikoaren harrera, aurten ere, berrikuntza bat, beste evoluzio bat aurkeztekotan gaude, ez? Gorbeialdeako parke naturalean izango da baita ere, eta, esperientzia oso bat eskaini nahi diogu ikusleari, ez? Ez da bakarrik antzerkia izango, baizik eta, disiplina ezberdinak, badago dantza, badago musika zuzenean, badago lan arte eskultura ibilbide bat, eta gainera, parkean barrena, publikoa mugitu egingo da, ezta? Toki ezberdinetan gertatuko dira eszena ezberdinak. 8 urtetik gorako pertsonentzako obra da eta 80 minutu inguruko saioa da. Basoan denez, komeni da naturan ibiltzeko oinetako eta jantzi egokiak eramatea. Sarrerak eskuragai daude Pantarrei konpainiaren web orrialdean 15 eurotan. Osteguneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera, gaur Uger taldearen Ubela abestearekin agurtuko zaituztegu, horren bestez gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.